Kaixo, Marta, kaixo, Ibon, aspaldiko, Arrigorriako herrinauteriak heltzeko gogo zala? Eta zer duzue buruan aurtengo mozorrorako? Zer? Ez zaizuela ez ere bururatzen? Gaia oso zaila dela? Ulergaitza dela? Zein da aurtengo gaia inbeste burua uste eragiteko? Mozorroa? Hene, zeinen ideia ona. Ikaragarri gustatzen zait. Eta benetan ez dakizuela zer den mozorroa egitea? Utzi esadazue orduan mozorroa egiteaz dakidan azaltzen. Zaila dirudien arren, uste baino askoz ere errazagoa baita. Zorroztu belarri hoiek! Hasteko eta behin, mozorroa zer den bikain ulertzeko hurrengo esaldia gure garunetan iltzatu beharko dugu. Mozorrotzea ez da disfrazatzea. Disfrazatzea gaur egunean inauterietan egiten duguna litzateke. Hau da, norberak bere jantzia erosi edo prestatu egiten du, eta aratuzte egunean hori jantzita ateratzen da kalera. Demagun gure lagun, Ibon eta Marta pirataz jantzita agertzen direla herriko plazan. Denek jakingo dute pirataz jantzi diren horiek, Ibon eta Marta direla. Beraien nortasun individuala ez da ezabatzen disfrazarekin. Mozorroa egiten aldiz, mendeetan zehar eta munduko txoko gehienetan egin izan dena egiten ariko ginateke. Kasu honetan ere, egun handi honetarako arropa berezi egin jantzi barko ginateke. Baina mozorroaren asmoa, disfrazarena ez bezala, anonimotasuna mantentzea eta nortasun berri bat eraikitzea da. Esate baterako, gure Marta eta Ibon lagunek pirata mozorra egita erabakitzekotan, errekonozituak ez izatea izan barko lukete helburutzat, eta baita pirata nortasuna garatzea ere. Hau da, piratek bezala jokatu barko lukete gainontzeko mozorroen apaingarriak lapurtuz, itsasuko kantuak kantatuz, zikin jantziz eta usain txarra izuriz esate baterako. Argiago baduzue orain? Lasai, hau azalpen teoriko baino ez da izan. Goazen atal praktikora. Marta eta Ibon, zelan sortuko duzu zuen mozorroa? Ez dut zalantzarik jarraitu beharreko 5 pausoak entzunda argi geratuko zaizuela. Bat, natura edo kultura elementua hautatu. Lehen pausoa hauxe da. Arrigorriako natura edo kultura elementu bat erabakitzea. Honek oinarrituko du gure mozorroa. Naturari dagokionagatik, gure inguruko elementu naturaletatik heldi esaiokegu mozorroari. Hostoak, erreka, abereak, kareharria. Kulturari dagokionez, gure herriko historiari erreparatu beharko diogu, edota gure arbasoen bizimoduekin zerikusia izango duten elementuak bilatuz. Badurako gudua, artzaintza, emaginak, papelera. Martak eta Ibonek esate baterako, natura elementu bat aukeratu dute, eta basoetan ateratzen diren perretxikoetan oinarrituko direla erabaki dute. 2. Mozorraren nortasuna zehaztu. Bikain! Aukeratu dugu lehen ezaugarria. Perretxikoak izango zarete, baina orain, mozorraren nortasuna zen izango den erabaki beharko duzue. Zuen mozorroak inauteri egunean zehar zelan jokatuko duen alegia. 2 aukera baino ez ditugu esku artean. Marta eta Ibon, ona edo gaiztoak izango zarete. Ibarra inkisitoraren bandokoak edo herriaren aldekoak. Badirudi, Ibonek honen aldekoa izan nahi duela. Martari ordea gaizki aurpegi hartzen dionik. Ze maltzurra zaren, Marta. Zaila da zuekin batera mozorra egitea. Hala ere, badakit, badut ideia bat. Zergatik ez ditugu 2 mozorro egiten? Ibon, zu perretxikona izango zara. Jangarria eta perretxikoak bezalaze, inauteri egunean zehar beti besteengandik eskutatzen saiatuko zara. Zu Marta ordea, perretxiko gaiztoa izango zara. Soitsua eta ingurukoak zure edertasuna baliatuta zirikatzen ibiliko zara egun guztian zehar. Bukatzeko, perretxikoen esporak irudikatzeko, bakoitzak piperra hutsez beteriko saku txiki bana eramango duzue. Egunean zehar, putz eta putz eginez jendeari botako dizkio zuenak. 3. Aurpegia zelan estali erabaki. Konforme! Badakigu zer izango garen eta zer nolakoak izango garen. Orain, mozorraren ezaugarri garrantzitsuenetako bat zehaztea dagokigu. Aurpegia zelan estaliko dugun. Esan dugun bezala, mozorro egiterako orduan anonimotasuna da bilatzen duguna, eta horretarako hainbat modu ditugu. Zapiak, zakuak, margoak, karetak, saskiak. Zuen mozorrari begira zera pentsatu dut. Perretxikoek ez dute aurpegirik. Beraz, gure aurpegia alik eta oharkabekoen pasadain aurpegia azken bekaineraino margotu edo estali egingo dugu. Itxura bikaina duzue, Marta eta Ibon, horrela ez zaituzte inork ere ezagutuko. 4. Jantzia eta apaingarriak sortu.
badugu ia bukatuta gure mozorroa. Hala ere, orain mozorra gorpuzteko ordua da. Zein itxura izango duen hain zuzen. Mozorra egitea birziklapen ariketa izan da mendeetan zehar. Beraz, joan zaitezte etxeko ganbarara, arropa eta trapuzarrak hartu eta ea zein doakizuen hobeto zuen jantzia osatzeko. Ez ahaztu jendeak ikusten zaituztenean, perretxikoak zaretela jakin beharko dutela bistakada bakarrean. Oso ondo zabiltzate. Gorputzeko jantzian grazia handirik ez duzuen arren, perretxiko baten atalik garrantzitsuena bere txapela da. Hortaz, hartu kartoi eta artasiak eta ekin zuen txapela sortzeari. Aratuzte eguneko txapelik handiena izan dadia zuena. Azkenik, mozorroan ere ohikoa da zarata bat sortzea. Jogareak, txintxarriak, irrintziak edo gerla oiuak erabili genitzake. Hala ere, perretxikoak ez dira bereziki zaratatsuak. Beraz aurtengoan, isilik geratzea hobe zuentzako. 5. Izena jarri mozorroari. Zaiena egin dugu. Orain, gure mozorra borobiltzeko izena baino ez digu jarri beharko. Eta nik badut zuen mozorrentzako izen polit bat. Perretxil! Perretxiko eta perresiaren arteko itziokoa da hau. Perretxiko zintzua ongo baita, baina perresiaren bizitasuna eta grazia duen perretxiko pozoitxua eta bihurria ere. Horregatik, hitzonek bikainki helduko dio gure mozorroari. Zer deritzozue? Gustatzen zaizue? Ba, zorionak bikote! Egin duzue zuen mozorroa! Ez zen horren zaila, ez da? Orain, inauteri egunean dena ematea baino zaizue falta. Ziur bikain pasatuko dugula. Hau da beraz, aurtengo inauterien apustua. Jatorrira bueltatzea, aratuzten berezko izaerara. Gure arbasuek 100 urtez ospatu duten horretara alegia. Bideonen bitartez, den argi geratu izana espero dugu. Honen ostean, zeren zain zaudete, apurtu burua sortu zuen mozorroa, baina batez ere, gozatu. Hori baita honen guztiaren zentzua.